Ni benetan, nik uste nila beltza guala. Beltza, zea izango dit. Hilete, zeatik jarria izain violento kajeragin. Oe, bilor, lataputi izin eman, eh? Bakik presaka gabiltzela, eta bai o bai iritsi erdeula leku horta. Estela... Bai, baino atxuak kulpik ez ditxakan. Ne hueltzite kulpia, kulpa Elizan. Zentra bat esan. Gu, gurea. Kriston txixauria zikat, gehatu zako txia. Harra jotzen ealdez, ontsi jarri haituk eta martxan. Lehenu esateare baukan, ez? Eta gaina esan dira presaka igeala. Oantxe sartu zaiak egin gehatu zakla, ostia! Oantxe sartu azaik ez dauka gainbeste opixe horrei. Oain zaiz, hemen hona uzila, gehatu zako txia mekaben dios? Gauen dios? Santza berriz. Joder! Hostia! Beti hola ibili barrara! Ik ezten ganora zezerri nire bizi puti oso! Hostia! Ai, jantzak patata! Zordutako egon berdila ban? Zazpire baino lehen. Eta lehenuo gasolineratik pasau errazuke hau. Dios! Ato da hostia ibili berko hau. Eixo, komunea, flertu baino lehen.
Atención, está usted recostando. Ia ziai barruko gauzakin, atzeko da nire kontu. Nun hostietik atiaiz. Hemen nago aziratik, dana dakit. Laga juten, eta hemen ez da ezer pasauko. Txikita, ez dakin oso ondo nusartu ezen, utzi zan hori oantxe bertan zion lekuan. Zuk ez dakizu ni nor naizen, eta zertalako kapaz naizen. Xorkas! Me kau en la puta! Inde koña, inutil pute horre. Eta ahi geuk ikusi, hori bezala bukau, unerein etorri.